Eskerrik asko, Katakrakeko eztabaida birtualetara etortzeagatik. Sare sozialetan eta Iruñeko kale nagusiko 54. zenbakian topatuko gaituzu. Ez ahaztu, gure kanalera batzeaz eta kanpaitxoa pizteaz. Datozen zuzeneko emanaldiei buruz jakinarazpenak jasotzeko. Arratsaldeon eta eskerrik asko gurekin bat egitegatik ekitaldi honetan, eta eskerrik asko baitaren noski Katakrak aretoaren kudeatzailei guri plaza hau eskintzeagatik eta aukera hau emateagatik. Bueno, hementxe gaude, Iñaki Segurolaren Ganorexia liburua aurkezteko. Berezitasun edo bereizgarri ugari dituen liburu bada Ganorexia. Bata begibistakoa, idazlerik gabe egiten den aurkezpena baita hau, alegia bera bertan ez dela egiten den aurkezpena da. Liburu postumoa dalako, hil ondoren agertutako liburua dalako. Aldiz, beste bereizgarri bat ere badu liburu honek. Eta da, idazle bat eta 3 editore izan dituen liburua dala. Batetik Garbine Larrea, bestetik Alberdanian editore Dan Aritz Galarraga, eta hirugarrena ni neu, Jorge Jimenez Alberdaniakoa baita ere. Idazlea bertan dalarik ez, 3 editore horrek baditu arrazoiak eta badakar bere soka, baina hortaz gero jartungo dute bai Garbinek, bai Beñat Muguruzak. Beraz, nik hor utziko dut. Nik aipatuko dut beste kontu bat. Nei itore moduan eta Iñakiren lagun moduan deigarria eta importantea egiten zaidana. Nik gogoan dut, oso gogoan dut, 2021 batean Iñakik idatzi zuen eleberri bakarra, Koiteretzia, aurkeztu genuenean, eta horrea iritsi arteko lanetan, elkarrekin egindako lanetan, eta edizio lanetan, eta bar. Eta nola ezagutu nuen, lehendik ezagutzen nuen idazleaz aparte, Iñaki zan pertsona. Eta berarekin zer nolako sintonia izan genuen. Eta bazan gauza bat nigan marka sakona utzi duena Iñaki ezagutzeak ni nolabaiteren markatu nagoena. Eta da, pertsona erabat emana egiten ari zan horretan, unean, eta une horretan zenolako intensidadez bizi zituen gauzak. Baina ezazuela pentsa ari naizenik pertsona errez deskalifikatuko genduken, obsesibotzat jota errez deskalifikatuko genduken oitako bat, ez naiz hortaz ari. Ari naiz gauzekiko gertutasunaz. Gauzak bizitzeko modu sano esan da, sano intenso batean. Eta hoi netzako pizgarria zan, jakin mina ikaragarria sortzen zidana, eta nolabaiteko atsegin egoera batean jartzen ninduena. Eta hori oso gogoan dut. Oso gogoan dut. Bueno, utzi digun liburua, Ganorexia, oso liburu berezia da, horrez aparte, berez antolatuta dagoelako, nik esango nuke, estrategia nabarmen batekin. Nik uste dut Iñakik bazuela sakoneko asmo bat, gauzekin eta oroar bizitzan bere inguruan zeuden guztiekin pakeak egiteko asmoa. Goxatzeko asmo bat.
Zerion berari eta Dario nere ustez ganorexia liburuari. Eta ezinbestez zorrotz, argi eta hainbatetan gogor esan behar direnak zorrotz, argi eta gogor esan da ere, liburuak uzten zaitu benetan pakean. Hau bizipenetatik diot, ez ikuspegi literariotik. Eta, hoxe, nik hori besterik ez nuke esango, utziko zaituztet Garbiñerekin eta Beñatekin liburuaz hitz egingo baitute beraiek gehiago. Ez, hemen honekin ondo, bai? Jorgek aipatu du egoera ez ohikoa eta berezia dela. Egilea gabe egiten den aurkezpen badau, ez? Eta lana hor dago, lana hemen dago. Orduan, hemen egotea zuei akaso bai, kizu baino niri ez, hau bere aulkia da. Orduan, beti dago arrostasun sensazio bat, ez? Eta iruzurgilean sindromea handi bat ere bai, nik zeharraio egiten dut hemen, niretzat ez da gustagarria bere leku hau hartu beharra, Argitaratu dugun ganorexia lan hau idazteko, bea iazko udazkenean hasi izan lan hau egiten, bere lan egiteko moduak, esango dugu oso propioak zituela, eta arau batzuk bazituela, ez? Orduan, nik hori jakin nuen liburu bat idazten ari zala, otsailean korreo bat jaso nuelako agindu batekin, ez iriki, ez irakurri, beti PDF bat izaten zen, eta jaso behar zen 4 lekutan. Leku fisikoak, pendrive batean, nire korreoko karpeta batean, Iñaki Tegia izena duen karpeta batean, ordenagailuan, eta gero Dropboxen, 4 lekutan. Niri metodologia hori erakutsi zidan, 10 urte dela arrazoia ez dago dukitzerik, liburua argitaratutakoan, orduan berak ere berdina egiten zuen asteroko 10 egunetik behineko lan hori, niri bidaltzen zian, galtzeko bildurra handia zulako. Lan hori eguneratu zijoan ahala, nik horren berri izaten nun. Baina, arrastorik ez neukan zerrari izan idazten, aginduak zorrotzak zialako ez nun ireki beharri inoiz artxiboa eta irakurri ere ez, Hau, aste honetan Euskadi Irratian egindako elkarrezketan galdetu ditan Etxaiturbekia benetan bete alnuen, da nik oso zintzo bete nun agindu hau, ireki gabe jasotzekoa. 10 urte dela behin deskuido batean irakurri egin nolako zati bat, aipatu egin nion, eta, sekulako erritain zian, aste bete irauntzion, haserrealdiak, zaputzak, eta oso garbi gelditu zitzaidan, ezin zala hori egin. Justu, behai, bere lanari buruzko komentarioaren bat, berai zerbait aldara aztea, pentsatu eraztea, hori ezun inola ere onartzen. Hain justu, behira, setku iasua idatzi zuen garaian, bazan jendia, arrastoik etzuna, Iñaki idazten ari izanik, olako obra inda. Eta bere oso gertuko lagunei esan ez zien, apunte batzuk hartzizkiat, gehien aletzen ari naiz, eta etxan ala, modu oso disiplinatuan ari izan idazten. Eta hori ingurukoek ez zuten jakiten. Orduan, nik arrastorik ez neukan, zerra izan idazten. Itxura hartzen nion, izan ote ziteken berri dazketa bat, seku iasoerena, hori egiteko asmoa bazulako. Baina gelditu nintzen, ez jakintasun hortan, Noiz bukatzen zen liburua ere etzegon garbi, egun batean ja etzan iristen korre horik ez. Baina, kasu hontan, azpian, ohartxo bat zeukan, eta ipintzen zidan, estralurtarrak etorriko balira, eraman dokumentu hauek Irunera, gizon honen gana, editorean gana, eta esaiozu, eta hau nire euskalkien jartzen du, hau da gure gizonak eskribitu ba. Eta, hori izan agindua. Orduan, nik azkeneko artxiboa apirilak 12an jaso nun, bera hil baino 3 egun lehenago, eta, nirentzat izan da edizio prozesu berezi bat, lehenengo buruan dagolako lan hori, buruan dago zer egin behar da horrekin, artxibo hori ireki egin behar dut orain, ezakit zer daukagan aurrean, eta horren jakitun ni bakarrik nahi, seguru asko hau ez dio inorri esan, Orduan, nik garbi neuka lehenengo pertsona esan behar niona Jorge Jimenez ala, eta uste dut hiletan, esan diola, hiletan bertan, hemen lan badaukagu eskuartean, da esatea beha ere eta konbersaziura zaila izan zen, kosta egiten zen hori sinistea. Orduan, inberda artxiboa irakurri, inberda zuzendu, inberda irakurri, bitartean egarrasko inberda,
Bueno, berak eskatu egiten digu, oharrak utzi dizkigu, eta eskatzen digu azalpen batzuk emateko, ez? Bestela, bueno, ez dela ulertuko, hiperraixkarrentzat bakarrik izan ez dadin. Orduan, bueno, guk gure artean inberri izan ditugu hainbat bilera, erabakitzeko zertan sartu behar dugun eskua hemen, ez? Berak epilogoa, prologoa idatzita utzi du, hitzaurrekoa, izenburua utzia zun, iruditu zitzaigun guri azalpen horiek emateko egokia zitekela epilogo bat ipintzea. Orduan, epilogo bat jarri dugu, lan hau nondik norakoa dan, edo nolatan, ez? Orain liburu hau bera hilda handik hilabete batzutara, nola ateratzen da hau plazara, hortaz gain bere literatur ibilbideari bukaera baten bateko ere balio dezake epilogonek, eta bueno, berari berriro aio esatea da, agur esatea da, ez? Orduan, bueno, ez da ariketa xamurra izan hau, Oino harrak ere ipini ditugu, eta hemen gure artean euki genitu nahi bat, ez da bai da zenbat ipini ez. Nik utxi jartzen aldekoan nintzen, atera behar dia kontuak, pasan naizela ez iriki ez irakurritik oino harrak idaztea. Eta, bueno, nik editore bezala aurkezten hau hemen editorea danak, nik ez dut sensazio hori euki, baizik hemen lana zegola, baina ez nekin nik edizio prozesua olakoa izango zanik, ez? Orduan, jarri genitu nola etorri ala, oino harrasko, eta gero pixkanaka gutxixeago, ez? Berak ditun 6 liburuetatik 3 saiakerak dira. Saiakera horietan, lehenengoa izan zana gaur ez du hiltzeko eguraldirik egingo, bigarna arrazoia ez dago edukitzerik, hor ikusi genuen berak ere bazidula hainbat oinu har ipinita, hortan oinarritu ginean, hor ze irizpide zeukan, nolakoak ipini zitun, eta hainbat ipini ditugu. Hau jendea gero irakurleak esan dit eskertu egin dula, kontestu bat ematen diolako, eta ulermenan alde doalako. Hala ere, nik sensazioan dukan bere testuan muturra sartzea zala, eta batipat hainbat pertsonengatik ari da, guk beti jakin dugu zeinengatik ari da, baina hor ezin genuen esan, ez, hau alako batik esaten du. Bueno, orduan, oino harrak eginda, epilogoa eginda, liburuak itxura bat hartzen du, ez, eta liburua ikusten dugu ze gairekin datorren, ikusten da aurreko liburuetan ditun gaiak ditula presente, guk honen inguran hausnartu egin dugu, ez, ea gai horiek nola bizi ditun, ez, ea lehenengo liburuko garrastasun hori ote dun. Nik esango nuke badula, ez du garrastasun maila hori, garrastasuna badago hemen ere, hori bere azun, ez, erabat goxatutako idatzia ere ez da hau, nire ustez, baina, aldaketa eta evoluzio personala ikusten zaio. Noski herriaz hitz egiten duenean, hizkuntzaz bereak ditun gaiak, ez? Fedea ere bai, ikusten dizkiogu bere bizitzan zehar, ez? Kezka iturri izan ditun gai hoiek eta zer esana sortzen dienak hoiek hemen ere badaudela. Izenburuaz ez dut zer esan, hau niri benetan zaila egiten zait, usteet honena epilogoa irakurtzea dela, epilogoa prologoa justu dalako ganoreskia zer dan azaltzeko alegin bat, ez? Nola ganoraren anorexia duen berak, bere erren min bat ere aipatzen du, ez? Esaten du ezin da ondo bizi, ezin da ondo idatzi, hor ematen du, bere ezinetatik ari dela, baina aldi berean esaten dugu hemen gaude horren kontra aritzeko, ez? Hau da ganorexia, baina ni hemen hau ganorexiaren kontra egiteko. Orduan, hor ja badago alako printzipio deklarazio moduko bat hasieratik bertatik. Nik atentzio, azpimarra egiten dut, hau da aurtengo irailan, iraila mairan, aurkeztu genu liburua, baina kontestuan jarri beharra dago, berak 3 urtean jarraian 3 liburu egin ditula. Bera, abenduan 3an aurkeztu zen Euskararen egunean Zedku Jasua, hurren urteko maiatza zan, udaberria zan, ezta? Koiteretzea aurkeztu zan, eta orain ganorexia. Orduan, askorentza da, baina, ze etorri da, hau ez? Orduan, nik uste horri buruz ere berak zerbait esango zula, denera 6 liburu egin ditu, baina 6 horietatik 3 izan dira urtean bat, ez? Orduan, bazitun hainbat egitasmo ere, hainbat proiektu ikusi dugu berak utzi dizkigu materialetan, oraindik bazula zer idatzia, zer egin asmoa bazula, ez? Azpimarra egiten dut hortan. Apalategian leku propio hartzeko hainako sorkuntza da hau, 6 liburuk hartzen dutena. Gaietaz igual gero aituko gea gehiago, baina gaien artean bado jendea galdetu dian, eta eriotzaz bereziki ari da. Badaolako inguruan jendea erosi dulako, bere hurbileko jendeak liburua erosi du, baina ez da usartzen irakurtzea. Ez da usartzen, mina areagotuko ote dion, edo barruak nahastuko ote dizkion,
Eta justu egiten dieten galdera hori da, ez? Heriotzaz ari da hizketan, eta, bueno, hemen aipatuko dugu gero, baina niretzat ez bereziki. Eta ez da bereziki liburu ilun bat ere, nik esan nahiko nukelako, bere gaixoaldian, ez? Egin ditun aste horietan idatzizun, baina ez da ikusten berak hor bizizun min emozional edo sufrimendu horren mailako testurik. Ez da benetan horren isla bat. Aurkezpenean eta hainbat lekutan edabidetan esan dut, berak eskuak dardarriten zion garaian da, dardarriten zion medikazioagatik, ansiedagatik, egoera oso gogorrean zegoelako, hor zeukan oso, jorrakik lehen aipatu, oso garbi beak horri idatzi inaizula, behar fisiologiko bat bezala zan, idaztea hor. Eta horri idazten du, ez justu heriotza zo bizitzen ari da nortaz, idazten du bestelako gaietaz. Ere orduan eretzat ikaragarria da pertsona batek estremo hortan, bizia hola zaildu, eta hala ere arte honi eskaintzen dio, behar dauzkan indar apurrak hortan jartzen ditu, eta hau eman nahi dio irakurleari, ez? Eta egiten du behar dakin onenetik, eta egiten du jarraitu, ez? Eta ez du hau abandonatzen. Ikuste dudalako, artxiboak ezberdinak izan dira, ze momentutan joan den bidaltzen, beti eduki du konpromiso bat bere lan honekin, Idazten hasi izan garaian, hau iazko irail bukaera da, urria, hor fenomeno zegon. Orduan, nunbait ikusiko balitz aldartearen evoluzio bat edo animoaren iluntze bat antzemango genion da ez dago lakorik, ez? Orduan, hori azpimarra nahi nuke. Eta badago beti baten bat hola jakimin bereziakin, ez? Ea suizidioa zerbait ote dion, hemen Beñatek ekarri zidan, suizidioaz berak idatzi duen gauzarik deigarriena eta testu hola ikaragarri bat dago arrazoia gaurreztu hiltzeko eguraldirik egingo lehenengo liburuan. Lehenengo libura 2005, okerrezpa naiz, Jorge? Bera, sasoi betean zeon garai batean, idazle gisa plazara agertzen den garaian, 2005, eta horri idazten du hori, ez? Hausnarketa hori. Orduan, ez dago esaterik, hemen ez dago horren kutsurik, baina, ez dago esaterik gai hau danik bereziki presente dagoena, bai? Hemen eraginak ere baditu, beste hainbat idazlienak, hau behantzat gai pixkat zaila zan, ez? Ze eragin dituen, aitortzea, ez aitortzea. Nik berak ez du bere burua defendatuko, eta esan egingo dut, berak txirrita maitezun, txirritaren liburu bat zeukan mesanontxean, ustutzen ez tan ganbara. Orduan txirrita ezan beti etengabe konsultatzen zuen iturri bat, nik ikuste izkiot hainbat itzal hemen txirritarenak, ez? Gero, Paul Austerren Experimento Eskola Berda irakurri zuen justu koitoretzea amaitutakoan, berak liburu bat idatzi ondorenian edukitzen zuen astebete 10 egun, baina batzutan hilabeteraino irauten zion olako utxune, horror bakui esaten zion, berak utxune angustioso txar bat, eta gaina arazoak sortzen zizkiona, lo faltak eta olakoak, beak esaten zuen depresio posparto bat pasatzen zula, olakotan, baina egia da astoratu egiten zala, utxune horrekin, orduan, orain zerrein berdet, ez hau atera da, edabide ikaso indiet, baina oain zer. Eta, hor, bera fikzioakin arazoak zitun literatura irakurtzeko, fikzioa, zer da fikzioa zerrez, ez? Fikzioa irakurtzea zaila egiten zitzaion. Orduan, Paul Austerren Experimento Eskola Berda da, kazetari bat, bera idazle hau ondo ezagutzen duna, egiten dizkio 3 elkarrezketa luze, bere ofizioari buruz. Orduan, gizon honek egiten ditu hainbat hausnarketetan oso bat egiten zuen, eta badaude idazle ofizioaren inguruko hausnarketak liburu hortatik abiatuta egin ditunak, ez? Eta gero, niretzan nabarmena da, eta hau Beñatek hobeto nire ustez behatu dio gai honi, Oteiza dauka itxatxita. Zerkuia zua idatzi zunetik, Oteizaren arrastoa hor dago, hemen ere badago, pentsamendu ez baikaria da aipatzen duguna, baina hori esatea gutxi esatea da. Niretza sakonagoa da, hemen implikazio hori, ez? Beak eraldaketa personal bat bizi izan zuen liburu horrekin, eta niretzat kutsu hori nabaritzen zaio. Gero baditu, bai Euskadi Irratian egiten zuen kolaborazioa, Sermoia deitzen ziona, Sermoi espazioa zen, eta baita ere Hankak Lurrin irratsaioan, irrati librean, Arrosa Sarean egiten zuen kolaborazioan, hor azkar, takar, sermoiak deutorezia handiz, denak ondo prestatzen zituen Hankak Lurrin, Hankak Lurrin improvisaziotik bizi da, baina horko hainbat gai gero garatu ite ditu. Orduan, jende askok esan dit, eta hau Jorgek ere aipatu zuen, Iñaki entzun ite dutela askotan, irakurtzen nahi dira, eta bitxia da,
bera entzuten ari zea, ez? Horri buruz hausnartu du, orduan, bere gidoi hartan kabitzen ez zianak gero idatziz ere garatu ditu. Orduan, hemen badaude Iñakin entzuleak, badaude Iñakin irakurleak, eta badaude irakurre entzuleak. Orduan, hemen balako nahasmendu bat, hainbati sortu zaio, esan diatenak irakurtzen aizian aurrian, alako interferentziak zituztela, bea hizketan hariko balitz bezala, sumatze zutela. Nik ahoz zuna bildadea niretzat ikaragarria da, baina idatziz hemen ez da atzean gelditzen. Naizta gaixotasun egoera batean, ez, bukatu duen. Guk eztabaidak izan ditugu, goxatuago da, no ez, Jorgek ere aipatu du. Hitz egingo dugu ondoren hortaz. Nik garbi ikuste dut bera egurre ematen ari da. Hori espero dugu bera gandik ere. Bizitzan egin izan duen hori da, baita, bere enkasilamendua hori izan, ez? Askotan, bakardadea sentitzezun hor, eta aserretu egiten zan, ez? Ni bakarrik alnaiz Euskal Letretan gauza hauek esaten dituna, enfant terrible ditzen zioten garai hartan, da bazeukan bakardade sensazio hori, ez? Nik alare asko eskertza diot, egurra ematen duenean lehenengo bere buruari ematen dio, ez? Orduan, sinceridade ariketa hori baloratzekoa da. Olakoetan beti eskerrak ematen zaizkie laguntzailei, hemen laguntzaileak izan ditugu, azala egiten eukidegu sorpresa bat, Iñakientzat azalak etzian zer gauza, etzan edozein azal, hori Jorge badaki egiten utziko zion pertsona, esku asko sartzen zuen azalean, eta nik bereziki kezkan eukan mamia azai ginean ze azalin behar genuen, ez? Orduan, bera kasualidadeak zer dian, berak badu jarraitzaile handi bat, Iñaki Bastarrika, honek Lazareto Ilbegio bloga du argiako blog multzuan, eta bera artista da, akuarelak ere egiten ditu, eta Iñakin zale handia da, berak bidali zigun etxera, honako akuarela hau, eta bertan jartzen du Iñaki Segurolarentzat paradisua. Orduan, beste hainbat marrazkirekin, ez? Beak esan zidan, beak dolua ez du esaten Iñakiren lutoa, egiten dula horrela, sorkuntzaz, eta hau bidali zidan, niri atentzioa eman zidan aseratik, ikusi nulako hau hola, tolestuta izan zilekela liburuaren azal, ez? Hemen politia dena da, eta uste Iñakiri gustatuko litzaiokela ikustea atzean hau daukala. Orduan, olako zerbait azal egitea, ez? Guri gogoratuta egin, ez? Egin beraiek, noski probak egin da, eta aukeratu genitun probetatik hau azalean ikusten dezuen hau dago. Gero, zenbaitek esan dit, hau horrela ipinita hemen mendi bat ikusten dela, eta mendi hori izarraitz dela, azpeitian dauen mendia ikuspegi leku batetik egia da, mendia horrela ikusten dela. Orduan, ematen du azalakin asmatu egin degula, eta nik hau beti eskertu egiten diot Iñaki Bastarrikari, berak ez du asmo horrekin egin, baina guk azal bihurtzeko baliatu egin dugu hori. Aurkezpenetara beti berak nahi izaten zuen 3. bat eramatia. 3. izan zedila editorea idazleaz kanpoko norbait, kanpo begirada bat, ez? Arrazoi ez dago edukitzerik aurkeztu zuenean Jon Benitok egin zion lan hori, Jon Benito izan zen liburuan lehenengo irakurlea, eta, egin zion beste ikuspegi bat, pixka bat xaxatu egin zuen, ez? Esaten zuen, elkarri arrazoi ematen editorea idazlea oso gauza endogamikoa zela, eta hori, hori buskatu beharra zegoela. Nik hori garbi neukan berari eskatu behar niola hori egiteko, eta udan zehar 3 artean, izan dugu e-mail trukaketa, hainbat gai hemen, ipintzerakoan, orduan, nik kanpoko irakurle baten edo lehenengo irakurlean begirada ikuspegia interesatzen zait. Ez baikaria mintegian, Santelmo Museoan egin zuten beraiek halako dialogo bat, Serku Iasuen inguruan, eta, hori, Iñaki asko estimatu zuen, ere gustatu zitzaidan, eta uste dut, ondo aukeratu genula, nik garbi neukan hori bainati eskatuko niola, Denontzat eukidu karga emozional handia hau egiteak, berarentzat ere bai. Orduan, nik hausnarketaz gain badakit, maila personalean ere honek asko esan nahi duguretzat, eta hori ere eskertzen diot. Orduan, uste dut hauek ziala aipatu nahi nituenak, nahiko nuke berak jarraitzea, liburuan irakurketatik, eta aurkezpenan ondoren ere izan ditugun komentarioetan, da hausnarketa bat egingo genuke hortatik. Arratsaldeon, ez dakit niri bada okidan hemen egotea, edo ez, badakin nire rol ofiziala hemen, paper ofiziala hemen dela, lehen irakurleana edo, Garbiñek esan duen bezala, baina nik gehiago ikusten dut neure burua Iñaki Segurodaen miresle gisa,
bai, hori da, sentitzen nuena, Iñaki ganako, miresmen itxua ez, baina miresmen haundia bai. Eta, enkargo hau jaso nuenean, bai etzesa nuen berehala, baitasunez, baitasun handiz, eta esan behar nuen privilegiatua sentitzen naizela, lehenengo irakurlea izateagatik, aurkezpenetan parte hartzeako aukera batik, baina privilegiatua sentitzen naiz esaldiaren kontra egin zuen, esaldi horren kontra ere egin zuen Iñakik. Eta beraz esango dut besterik gabe, plazer hutsa dela hemen egotea. Nik, pandemia hasi baino pixka aldenago murgildu nintzen ni Iñaki Segurolaen munduan, irrati bidez, eta geroztik enaiz inoiz erabat atera. Gerora irakurri ditut bere liburuak, dagoeneko ja, orain bai, esan dezake ja denak irakurri ditut, eta ikaragarri gozarazi dit. Baina aitortu behar dut pixkate Garbinek esan dunari referentzia eginez, Iñaki entzunez gozatzen dudala gehien. Bai irrati ofizialean, berak irrati ofiziala ditzen zion horretan Euskadi irratian, eta bai Garbinek aipatutako hankak lurrin saioan, irrati librean. Eta behin bat entzunean gainera planteatu beharko zuela Iñakik Twitch kanal batean aurkeztea be irratsaio zutabe eta barrak, bere potentzial guztia erakusteko, Segurazki, agian bere itxuragatik bai ez, neurri batean, baina, bere hizkuntza ez berbalagatik ere izango zen. Edo nola ere, liburu hau irakurtzea plazerra izan da, privilegioa ez dut uste horrek zentzu handirik duenik. Eta, Jorge eta Garbinek aurreatu bezala, betiko gaiago hemen, gero, partekatuko ditugu den horietako batzuk, ez dakit bere betiko gai horiek loak entzen ote zioten, Iñakiri, baina badakigu liburuan bertan aitortzen duelako, insomnio gau luze beldurgarrien ondoren sentipentsatu zituela hemengo gai edo gauza asko. Eta horietako bada, pixkat gai horietako batean sartuta, eta gainera, aste honetan bertan Garbinek arratsean saioan aipatu duen gaietako bat izan da pertenentzia sentimenduarena. Ez da behatu izan dugu Garbinek eta Birok ardi beltza ote zen edo xaxardia, nik ezagutzen enuen termino bat, sasiardia, xaxardia, gero ik esplikatuko du nobeto agian, ez? Taldeko kide baten, talde bateko kide izatea, partaide izatea, nik uste dut dela ganorexiako gai potoloetako bat. Edo agian niri asko interesatzen zaidalako, edo asko gustatzen zaidalako Iñakik nola bizi zuen hori, eta nola adierazten dituen, bai idatziz, bai ahoz bere bizipen horiek, ez? Da Garbinei duela aste pare bat aipatu nion, Olgetan benetan, Maialen Lujanbioren historiako bertsorik onenen arira, Iñakiren ustez historiako txarrenak, bide batez, egizue, nire inonez egon naia ote da zure ezin egona esaten zuten bertso haiek, ez? Eta ez ote duen horixe islatzen hemen Iñakik. Alegia, bere inonez egon naia ote den bere ezin egona. Baina Garbinek esaten zian ez zela ez egon naia, baizik eta ezina, ezin sakon bat. Eta egia da, horrela erakusten du liburuan zehar. Eta zilegi baldin bazait esango nuke badagola oraindik ikusten zaiola zeharka harrotasun puntu bat horrere. Desberdina izatearena, bakarra izatearena, berezia, hartaldetik kanpo bizitzearena, aipatzen genuena. Eta nolabait, nolabait masen gainetik nabarmendu behar hori. Behar bada, berak ere sentitzen zuen presio hori ez, beti berak hartu beharreko jarrera horrena. Baina aldi berean, harrotasun hori maiz urtzen dela ezintasunean, nahi eta, aipatzen genuen, nahi eta ezin horretan. Adibidez, besteak beste konfesio hau eskaintzen digu ordezkarini izeneko pasartean, nik uste dut oso esanguratsua dela, eta, zoragarria, baina gogorra ere bai, ez? Eta honela dio, bilerro dira. Muinean, bihotzaren zolan, hor barrengo mamiren batean, jendezko altzo edo abaro epel bat nahi nuke aurkitu neure espirituaren zat, eta altzo edo abaro horren izenean mintzatu munduari. Adibide bat, horrekin nahiko lotua dagoena, nik uste, eta pandemiarekin daukana zer ikusia, bai? Asunto COVID-arrarekin, ez? Esango nuke bere fazeta publikoan ikusi nuena batik behintzat, bereziki erasan ziola COVID-19 aferak eta ezarritako neurriek
eta neurri horiek sortutako jarrera batzuek. Bai? Eta ez zion alperrik jarri koiteretzia, kaleatu zuen azken, bizi zen bitartean kaleatu zuen azken liburuari, COVID-19, koiteretzia, bai? Hortik dator. Eta Ilondoko liburu honetan ez dio izenburua eskaini, baina nik uste dut, askotan zipristitzen dituela horri alde hauek ere pandemiak edo COVID-19, bai? Ben, Iñakik arazorik eta inongo ironiari gabe erabiltzen ditu gobernu fascista, pasaporte, bakunazia, diktadura bezalako hitz zatarrak, bai? Eta behar bada irakurle ofizialista oro sinistunak pentsalezake, ez negazionista bat. Eta alde erantzira negazionista batek hitzoiek irakurtzerakoan pentsalezake ona, azkenean euskal idazle bat gauzei bere izenez deitzen diena. Baina ez, Iñaki ez baitzegoen dena sinesteko prest, ofizialista askok egin bezala, baina ez zegoen edozer sinesteko prest ere, negazionista askok egin bezala. Eta honela dio, esaldi batean, dudazionismoan kokatu ginen, ez oso eroso. Garbinek aurreratzen zuen bezala, gure betiko gai horietako bat izaten da, goxatuago ote datorren Iñaki, ote datorren edo, idatzi ote zituen testu hauek Iñakik, ez? Eta baliteke hori aipatu nionik, irakurtzen ari nintzen bezala aipatu nion, eta izan nuen impresio hori, baina esan nion, justo honi irakurtzen ari naiz, bere lehenengo liburua, gaur ez dubiltzeko eguraldirik egingo, 2005an argitaratu zuen, eta hor bai ikusi nola bereziki garratz Iñaki orduan, bagian konparaziotik ere badu. Nik uste dut Garbinek oso egoki utzi duela idatzita epilogoan, iragareko motxilak sorbaldatik arintzeko beharra ikusten zaio. Horrela dio hitzez hitzan, konbentzitzen hau. Iraganeko zor batzuk ere kitatzen ditu, Iñakik liburuan zehar, baina ezin esan Iñaki, xalo, atsegin bat aurkituko dugunik, eta orduan zer, kontu batzuekin eta gian persona batzuekin adiskidetu bai, baina lagunak egiteko ere ez du idazten hemen ere. Eta adibide bat, daukat hemen, esate baterako, bai, euskal jatorrek eta beren jatortasun, txintxotasun eta otxantasun xoxogelbera horrek bere biziko atzerakada ematen didala orain, lehenaz gainera, zeren lehen ere espaitzen makala atzerakada edo iguintxo hori. Orduan, imaginatu daiteke baita, Itzaurreko lehenengo parrafoan bertan idazlen komunitatearen kontra jotzen du, oroar, bai? Estiloari buruz ere agian hitzein dezakegu gero, ez? Estilori gabe idazten omen dute askok, beti udazkeneko egun epel laino geldi batean bageunde bezala, esaten du. Eta Iñaki Segurolak estilo jakin batekin idazten omen du, omen zuen. Izan ere, bukaera aldean dioen bezala, itxaso bareak atzera botatzen nau. Eta igual, orain sar gaitezke gai horietako lehen aipatzen hasi garen gai horietako batean, eta nik uste dut, igual hizkuntza izan daitekeela horietako bat, Iñakik euskaratik eta euskaraz hitz egiten zuen, eta geroz eta gutxiagok egiten omen dugu horrela. Hori uste dut setkia zuan defendatzen zuela hori, argudiatzen zuela hori ez, dagoeneko extinct language delako honetan, dagoeneko hizkuntza gehienak diren bezalaxe, bide batez, erdaratik eta euskaraz aritzen omen gara gutako euskaldun asko ez, Iñaki euskaratik eta euskaraz bizi zen. Gainera, euskaratik bizi zen neurri handi batean ez, hizkuntzan arakatzea zelako bere ofizio nagusia, eta euskaraz idazten zuen baiz, alegia euskarari buruz. Bai? Orduan, Iñakiri etiketa gutxi jarri zekizkioken, baten bat ezagutzen dugu, eta agian aurrera aipatuko dugu, etiketa hori, uste dute Garbinek aipatu zuela irratian aurrekoan. Baina Iñakik berak jarri zion bat bere buruari, eta ematen du etiketa horren pean eroso xamar sentitzen zela, ondo kabitzen zela, noski etiketa horrek ez zuen talde bateko kide egiten, berak asmatutako hitza zelako. Izan ere, euskaltzalea ez, euskal zuloa zen Iñaki Segurola. Ez dut uste euskararen militantea zenik eta are gutxiago aktivista, hizkuntzaren aktivista, bai?
euskaratik eta euskaraz bizi zen, esan bezala, ez hizkuntza zahar, liluragarri, magikoa zelako, bere zelako baizik, bai? Orduan, euskararekiko kezka bai ageri dela, bai? Modu batera edo bestera, bere obra guztian zehar, ezin bestela, eta ganorexian ere bai. Bin baino gehiagotan, agoniarik gabe, bai? Baina galeragatik mina sentitzen duela, nik uste dut erraz antzeman dezakela idazleak. Aipu labur bat erakustearren, aipu edo pasarte baten zatitxo bat, gaur hizkuntzarekiko etxipenean oso aurrera etorrian nagoelarik, eta bar segitzen du. Orduan, nola bizi zuen, ze iradokitzein horrek, Garbine? Niretzat euskal zuloa beak esan oizun amak egin zula. Bea ama zuloa etzela, be euskal zuloa zela amak egin da. Bere ama, bitxien Maria Luisa Mutxastegi, euskeraz irakurri, euskaraz alfabetatua. Bueno, hizkuntzakiko maitasuna esatea gutxi da, maitasuna pasioa, esango nikek bainat, afizioa, ofizioa, pasioa, dana izan dela euskera behantzat. Eta euskaratik eta euskaraz etzian esango beak. Esango zian nola ba bestela, ez? Osea, zertaz aigaituk orduan, ez bada gure hizkuntzaz. Orduan, ez dago planteamendu bat, Santelmo Museoan egiteko jardunaldian ikaipatzaiok Lorea Agirren aipu bat, eta euskalgintza aipatzaiok, eta beak itekola, euskalgintza? Zer da euskalgintza? Ez da sekula ulertu zer da euskalgintza, ez? Orduan, ez da militantzia kontu bat ere, beak euskal filologia ikastea erabaki zian oso garbi, bokazioz, eta ikasketak bukatuta handik aste betera Koldo Mitxelenarekin lanean ari guan. Beak esaten zian kulturune izan aurretik gizon izan zanarekin, hasi zala idazmakina zahar batekin eta bien artean whisky botila bat zegoela, ez? Orduan, bere debuta lan munduan hori izan nuan, bat ere pentsau gabe ez, ze izango zan. Eta horrek bereiok ze bide, ze norabide ere markatu zionez, ze produkzio izan da norotariko euskal hiztegian urtea, junda urtea etorrian markadatan lan egitea. Eta gero hor paraleloki bere sorkuntza lanak ere, kezkak eta usnarketak eta hasiera batean irrati libretan egiten zan lanura zutabegile gisa hastea, gero ikustea badagoela bestelako garai hartako produktuen falta, adibidez aldizkariak, Ostiela sortzen dik, Ostiela aldizkaria lagun talde ganberro xamar batekin, gero Bustanikara bezalako aldizkari bat, gerora etortzen ditu blogak eta arrazoi ez da dukitzerik bloga sortzaile izanuan, 31 eskutiken ere justu hor dago, extinten gai hori, hor benetako 10 urte dira, 31 eskutik itzultzaile, filologoen artean egin zutela, hor sekulako ekarpena egin dik, orduan etengabekoa izan da bere jarioa, bere jarduna, eta baitare egin du behantzako, etzagolako besterik, niretzat hizkuntza aipatzen dugunean, da behantzat funtzio organiko bat. Hau da, begiak dauzkan bezala ikusteko, hizkuntza du ahotik ateratzeko. Eta maila hortan dio gaina hizkuntza ez da inorena, ez da akademikoena, hizkuntza da herriarena. Beak asko observatzezian, gure hiloben, hizkuntzan hartze prozesua, ikaste prozesua, ez? Fascinantea da, esaten zen, magia badago hemen hizkuntza zer dan, ez? Oraindik liluraz ikusteko gaiuan. Eta gero epilogoan aipatzen diat, gai hauei buruz nola leike alako zabaltasuna gaietan, ez? Nola leike alako malgutasuna ere. Bueno, hori berak asko maite zian Wittgenstein, da Wittgensteinen Tractatus Logiko-Filosophicusen, ez? Aipatzen du, zure munduaren zabaltasuna da, zure hizkuntzaren zabaltasuna, ez daukazun hizkuntza horrek emateizuna. Orduan, gu hemen hirurok daukagun hizkuntzan erabilera ezagutza, bakoitzak bere esparruan, ez? Ikusi behar da, Iñakin esparruan zertzan beak zuen hizkuntzan ezaguera. Orduan, bado jendea euskaraz alfabetatu, euskara tresna duna, lanean nahi dana, eta esatei dana, aste honetan bertan, hitz bat ikusiet, ez detena sekula, ez detentzun, ez? Hori Iñaki liburuetan gertatzen da, ostra, hitz hau, ez det ezagutzen, ez? Edo adiera hau, edo espresio hau, orduan beak, hor baduka horren alegin bat. Niretzat, sakontasun hori ematen dio baita, bere baitan dagoelako, hizkuntzak ematen dion gaitasun ikaragarri bat, hausnarketarako ere, ez? Orduan, ez duk xamurra galdera honi hola erantzutia. Eta hizkuntzai buruzari garela eta hiriburuzarian gaudela, aprobetxatuta, uste dut pertinentea dela berdintasuna, simetria izeneko alea, testua aipatzea, lehen aipatu duzue
Iñaki pasarte askotan ari dela jende jakin bati buruz, baina aipatu gabe nor diren. Baina gero editorek oinoar batzuk gehitu zituzten, edo horla daukatu lertuta, eta batzutan ja izen abizenak jartzen dituzte, pare bat kasutan behintzat bai, eta horietako bada Iruindar baten izen abizenak, bai? Beñat Rodrigo Kiliki Fresko Chill Mafia taldeko, bai? Eintzetulako, bueno, elkarrizketa bat eman zuen argian, eta nonbait ez zitzaion gustatu Iñakiri horregindako deklarazio batzuk, pixkat euskainolaen alde, edo hemen horrela hitz egiten dugu, eta orduan, labur-labur, ze proposamen egiten duen, proposamen edo ze burutazio daukan horren arira Iñakik. Nere asmo ezkutua da, erdal, gaztelaniazko, kantari autotuneatua bihurtzea, baina 160 inguru euskaraz kantatuaz. Eta hori, musika hispano moduan saltzea munduari. Nola litekeen? Hizkuntzen arteko berdintasun edo simetrian sinistuz? 160 inguru erdaraz kantatuz euskal musika egitea litekeena baldin bada, alde erantzirakoak ere balio beharko luke. Bai. Noski. Berak egin zian era hortan, oso ohikoa dan kaixo egunon erderaz emailak, ez? Gazteleraz, kortesiazko kaixo egunon, kaixo arratsaldeon, eta agur bukaeran gainantzeko guztia, gauza importantea gazteleraz. Berak alderantzi zitezian, buenos días, guztia euskeraz, eta gero gazteleraz, adiós. Eta hori oso arruntauan, bai administrazioari erantzute zionean, edo bai norbaiteko horrela idazten zionean, berdin zeinek idazten zion, hola, hori bere hor militantzia bat esango diat, kanpora etzuena ezagutarazten, baina bizitza guztian zeharreintzian, desaten zian simetria hau da, nik ematen dio tratamendu berbera, ez? Beste pertsonak eman dion tratamendua nere hizkuntzari, nik ematen diot bereari, zergatik harridura hori, ez? Bueno, hor Kiliki Fresko berak beretik hitz egiten dik, Iñaki zedezian, eske ni bizi naizen lekuan eta bizi naizen eran, ezin dut hori konpartitu. Eta hori ez da niretzat euskaraz aritzea, erdia pasa gazteleraz ari baldin bazea. Bai. Lazkao txikia aipatzen zian olakotan, Laister erderaz hitz egingo dugu euskaraz ari geralakoan. Orduan, hori sekulako hausnarketa dek baita ere, eta diglosia dek azken batean. Berari min ikaragarria ematen diona. Beak hitzan idatzi zian zutabe bat, bere herriko andran kontra, herriko senyoran kontra, bereziki azpeitian, eta bueno, eskualdean, euskaldunak, euskal hiztun ona gaina, gaztelera nola jotzen zuten. Orduan, sekulako artikulua idatzi zian gogorra, eta salatzailea, ez zaituztet maite, jarri zian, deitu intzioken bati, esan ez, honek min emango izu, baina esan beharra daukat, ez zaitez asarraunerekin, eta kalean bera pasatzeuanean polizi linguistikoa bihurtuan, emakumeek batzuk hizkuntzaz aldautzen zieken bea pasatzenean aldamenetik. Orduan, bueno, behantzat hori gutxieneko hauan, ez, egitea zeukena. Diglosiadek baita ere, prestigio kontu badek baita ere, beakor azterketa bat egiten dit, ze perfil psikologiko du jende honek, behin adin bate itxitakoan erdia pasa gaztelera zitzen behar duna, ez? Gai horiek hortzeudek, egon dituk beti presente, egon dituk irratiko jardunean, artikuluetan, ganorexian ere bai, ezin bestian ikusten dit. Gero igual, bueno, Iñaki Segurola eta hizkuntzai buruz ari garela, uste dut etimologia igual aipatu beharrekoa dela, eta hemen ere zeharka agertzen da zerbait, ez? Eta, bueno, epilogoan Garbiñek berak idatzita utzi du, oizuen bezala hitzekin egiten du jolas, eta etimologiarekin jolas egiterik ez duen hartzen. Bai? Eta egia da, Euskararen jatorri misteriotsu magiko horrek, bueno, jende asko erakartzen duela, bai hemen bertan euskaldunak, bai bertako erdaldunak, bai mundu zabalean beste asko erakartzen ditu, eta nola ditzen ziren hoiei? Flipa errexak. Flipa errexak edo ez, ditzen ziren hoiei. Bai. Eta hor ez dakit ikusi duzuen inoiz bideoak, neska batenak, en euskera no decimos ez dakit zer, eta bueno, oso famatuak, oso viralak izan zirenak, eta... Enbili pausa, ez da? Bai, horre bitxiko non, bai. Eta gero Twitterren ere olako baseaz. En euskera no decimos corazón, decimos bihotz, que quiere decir dos ruidos o dos golpes edo, ez da? And I think it's beautiful, eta oiek oso, asko mugitu ziren interneten, eta imaginatzen nuen Iñaki beinta berriz bideo horiek ikusten enkabronatuta bera bakarrikola, bueno, irudi hori etortzen zaidan gogora, ez? Eta gero, bere
bueno, ez duzu aipatu, baina hor buztanki batzuk badaude, testu batzuen, testu guztien ondoren badago buztanki bat, bi, non gehitzen dituen beste ideia batzutan martziano batzuk, eta, bueno, denetik, eta horietako batean dio, ingelesez ez dugu esaten pinpilin pausa, esaten dugu butterfly, zeina itzultzen baita gutxi gora bera gurin euli bezala. Und ich finde das wunderschön, horlako zerbait bueno, ero aleman ez hola, bueno, eta ez tega, ez. Orduan, miskat hortik abiatuta edo, liburua urtebete beranduago idazteik izan balu, ze esango luke, miskat hemen egon data irulegiko eskuari buruz, eta bereziki horrek sortu ditun erreakzio, txundidura, ze esango luke, nola? 21 email jaso izkia bainat, jendea hori niri galdetuz nik erantzun behar bezala. Horietako handeria, ez? Bai, o WhatsAppak. Hau Iñaki ze esango tezun, ez? Hau da, Iñakin falta hor sumatzen dek, eta hau dek doluan aspektu, hola, ez bereziki estik ematen mingarria, baina bereziki erretasuna emateik, behazeatik ez da honi buruz komentarioen bat iteko, ez? Hau da, hainbat jenderi haua isteko, hori azteko, ez? Haunka bat ingozian, behantzat, Filipa Errexen gaia duk etimologiaz edozein ari duk edozein eratara, ez? Tanik hau behakein ikasinean, hortako etimologia lan serioa da, hizkuntzalaritza historikoa jakin behar da, eta hitz baten etimologia aztertzeko akaso aste bete behar da. Eta behar da lantalde bat, eta hori errespeto bat. Orduan, etimologiak asmatzen ibiltzen dan edozeini, ingo dio zaunka, zu zeintzea hori hola esateko. Nik zure ez dut esango porruak noiz landatu behar dian, orduan zu etzaite hasi, porruan etimologiaz filosofadak ematen, ez? Hori ez dakizu hola dan. Berak bere berriro ere ez filologoen klasismo dalako bat, baizik esatezian eskemen ofizioa ezagutu behar da. Eta berak lakarrakin iztegi historiko etimologikoa indakoan hori esatezian askotan ezin dugu, nahiz lan egin garbi esan etimologia bat hau dan. Orduan, nahi ez etorri hemen, euskaren jatorrian folklore hauek, dana gaztelera zeiteko ez daukezu eragozpenik, baina folklorista hutzak zarete. Aizeate hau folklore bihurtzen, zuen eguneroko bizimoduan gaztelera danian zuen hizkuntza hartu emanetako hizkuntza. Eta gero, zoragarria dela esaten dezue, eta etimologia horrekin liluratu iten zeate. Orduan, favorez lilura gutxiago, ez? Izan zaitezte, pixko bat koherenteago. Hori bereziki, esaten zian bere behazunan kaltean. Gibel behazunetik asko sufritzezian horregatik. Genioa metxa hori azkar pizten zitzaioken gai horietan. Orduan, beak hitzak asmatze hortaz, ganonek ze asmautako hitz bada. Baina zenbat olako hitz ditugu. Guk geuk erabiltze ditugun Filipa Errexa bezalakoak, beak esaten zian hizkuntza bat bizirik baldin badago, olako hitzak asmatuko ditula, ez? Eta, adez, bazaudek lekuak berak asko maite zitunak, ondarru bezalako lekuak, beha beti oteguan, hola gogoakin, nik esaten bera, hitza baituia, dola, eta, bira, erra. Jendeak hizkuntza asmatzeko gaidan lekua daude oraindik, ez? Ta hori, esatzen hizkuntza biziri dagoelako, horrek sekulako poza emate zeoken. Orduan, asma ezakezu, baina hizkuntza erabiltzen naizea zuretik arizea, eta hor zure beharretan sortze badezu zerbait, hori ondo dago, baina nahi etorri iragan beneragarri bati inzensua botatzen, eta gero gazteleraz bizizea. Orduan, oiei zaplateko bat, eta eman hitze zaoz, eta aurrez aurre behar bazan ere bai, hor iristeguan benetan aserretzea aurrez aurreko. Hor badagola kontu bat baina aipatzen ari zareten hizkuntzarekiko harreman horretan, eta kontu bat bereizgarri oso partikularra dana Iñakirena, eta da jende asko ezagutzen dugu, eta gure bagera zeratik ukatu behar dugu hizkuntza lanabez dugunok, eta hizkuntzaren eremuan bizigeanak, baina hori gauza bada eta beste bat oso diferentean erustez hizkuntza bizitoki izate. Eta hori zuen neustez Iñakik. Hizkuntza bizitoki zuen, alegia pentsamentuaren tokia, alegia hizkuntza, bizitoki zuen. Beraz, berarentzako horregatik ziren nire ustez hain asaldagarriak, iturburu soziolinguistikoa zuten gainerako gatazkak edo kontuak. Hizkuntzaren abandonoa, hizkuntzaren zera, igadura, horietanak. Berarentzako hizkuntzaren bizipena beste alor batean zegoelako. Netzako hori definitorioa da, eta ze ikusia handia du horrek, ne ustez, bere euskararekiko pulso ahozko eta idatzizkoan. Ze bizitzaren pulsoa baita, ez? Hor,
pixkat irulegira bueltatuta arkeologiaren kontra edo bueno, pixkat kuestionatzen du ze afizio hemen gure inguru hauetan arkeologiarekin, eta jo, indusketak eta arbasoak, eta orduan, karo ez, gure hiperarbasoak, eta horri pixkate irri egiten dio, nolabait, baina gero orduan norbaitek esan omentzion, eta jo, ez alduzu gauza bere egiten hizkuntzarekin. Eta orduan, un pasado para nuestro, un futuro para nuestro pasado. Torkizunik ez daukagunez, asmatu dezagun iragan distiratxu bat, eta liguratu gaitezen horrekin. Bote izan nire ustez ere bazuen. Seguro asko inaki beste modu batean ikusten zuen. Bueno, nik etxean gai hau eta hitzein dauko kontuetatik, beste ikuspegi bat, ez? Eta beak asko etorkizunari begira, hizkuntza behantzat ez bazan etorkizuna begira, eta gaur egunean beha ikusten zion galera, bati bat erabileran, erabilera galera maila, ia latinan mailan geldituko zela, ez? Hizkuntza kulto bat, oso ondo danago bere alde, korrika bezalako gauza bat egiten da, ez? Berak hor bereziki burla askorekin zehatzen zian hori, oso ondo, baina hoi denak nik ikuste ditudan asko eta asko badakit gero, nire emailak gazteleraz idazteizkiatenak diala, ez? Orduan nik ez nahi hor korrika ateatzei gaur, nire emailak urte osoan euskaraz idaztea. Orduan, gure artean esate ginean, hau da atletik bezala, iraganeko kopei begira. Iraganeko kopei begira ezin da jokatu liga bat. Euki behar dezu alienazion bat, eta irabazteatea. Orduan, irabazte atera behar du. Baina egunero, eta astero jokatzen da partidua, ez? Orduan, ez gaitezen bitrinan dauzkagun kopa hoiei begira egon. Hautsak hartuta daudenak. eroso bintzat, bai? Bai. Bai. Unkitua. Bueno. Baita ere. Badut beste bai bat, Galdera igualdin baduzue edo ze momentutan, Bai. Venga. Igual hizkuntza, alde batera utzita, seguraski ez dugu izango alde batera uzterik, baina esan dugulen Iñakiri jarri ziotela behin adjektibo bat, eta berak ontzat eman zuela, seguraski ez zituen asko emango ontzat, baina horietako bat bai, eta da anarkopoetizante, bai, nik uste dute Sarasolak berak jarria, Saizar Vitoriak aldetuta, hau nondik atea da, eta... Bai. Hau zer, ez garai batean nun jende asko gehiago sailkatzen zen, eta esaten hauetakoa da, bestetakoa, ez dakit berari entzun dio da, edo igual hiri entzun dinat, edo... Berak esan zian, hau Euskaldun egunkarian hasi zanean zutabeak egiten. Claro, hor zutabe batzuk izan zituen, zuzendari jaunakin ere tirabira batzuk izan zituen, hitza udala, beste udala, eta hor hasi zan bide bat egiten, ez hor, jende asko entzat oso deigarria izan zen, zein da hau, ez? Eta zein da hau askoren galdera izan zen. Aste honetan bertan Arantxa Iturbek esan di, zein da hau, ez? Deitu intziola, baina preste hongo litzake, hau horri azteitu noietaz hitzeiteko, ez? Horietako Ramon Saizor Vitoriak esan zen, eta garai hartan oso garrantzitsua zen, hau gutarra da, o ez da gutarra. Orduan, hau zeinen aldekoa da, nungoa, kokatu behar da, etiketa hori, Eta, klaro, Iñaki kokatzea etiketatzea ze aldetan, ze bandutan hori zaila. Eta, Ibon Sarasola laguna zuenari, duenari, Saizar Vitoria galdetu, eta Ibon Sarasolak, lankide zuen, Euskaltzaindian, esan zion, narkopoetizante. Orduan, berantzat hori ona, esaten zian, konfiantza zeukala Ibon Sarasolagan, bere bizia hitzak definitzen pasa ditun pertsona batek zerbait badakila pertsonak definitzen ere, orduan definizio hortan babea errenditzen zela. Anarko espiritu hori eukidik beti, nahi baek sasiardira bueltatuko baitukor, anarkoa hori duk, sasiardia duk, eta gero poetizante, berak askotan esaten zian, poesia zer da, Hemen mozteulako esaldia, eta forma hau emate geolako, apaldi bat indulako bil erro izateko lekuan, hau alda poesia. Orduan, nik esaten txan, baina poesia asko daukak, badukak, berak etzian nola, poesia egin dut, ez dut, niretzat nahi gabean ere, berak setkuia zuen badago, koiteretziak ere baditu, hainbat pasarte badaude, sensazio batzukola irakurtzai utzin behartzaiona ez, niretzat poesiak sortzen
efekturik onena hori da, hola, zerbait barroa mugitzen du eta liburua itxin behar da. Hori badago ganorexian, badago aurreko saiak eretan ere. Zitun ez, aldamenean, eta nola kokatzen zuen poesia eta bertsoaren arteko? Joa, poesia eta bertsoan artekoa, Jorge, beste hitzaldi bateko, dekori, basarri eta txirrita, dekori. Eta horri iragana zitzen beharko genikek eta dokumentatua, ez? Berak ez dik basarrin alde ingo, nire bordatxotik, ez? Berak txirritan alde ingo dik, ez? Eta hori du gaur egunean txapelketa bete-betean gaudela, berak hitz bat asmatu dik, horrere askurea sortzen diena, ez? Bek txolaria, Bilbo ez, Exhibition Center hortik ez bertxolaria. Orduan esaten zian, hori, hau meza geza bat bihurtu dela, bertsoa, gaur egungo bertsolaritzagatik, ez dagoela bertsolarik, eta bueno, hor txirritan espiritua behantzat hori duk. Aipatzen dik, hitz gutxitan eta grazia ikaragarriz gauzak esateko abildadea. Ez bi eta hiru apalditan, baizik 10 hitzetan, ez? Eta arte hori, berezkoa, arte espontaneoa, bueno, hori berak aurkitzen zian, hori bilatzen zian, ez? Gauzak esan posturak, bazego ondare bat. Gero esan behar da, auspoa osoa, behin baino gehiagotan irakurritako persona badala. Orduan, fikzioakin arakzoa zizkien. Baina Antonio Zabalak egindako lan danak zautzen zizkian, eta komak gaizkin nun jarta zeuden ere bai, esango zian. Orduan, bueno, niretzat hori jakintza maila bat, beak hizkuntza maite duenean, maitasun hori ondo kultibatutako maitasun baduk. Nik bertsoa poesian artean zesango diat, oain gaur egun esaten denean poesia asko du bertsoak eta bar, zezian, bai, ni aspertu ditena, ez hau zabalka azten aiz hemen saio hau eta ez, orduan, nahi hau dut benetan mezana hausira jun igandean. Meza batera jun behar badu, mezana hausira jun naiz. Anarko hori, bainatzen. Esan dugu zaila izango zela hizkuntzaren kontu alde batera ustea eta. Ez, bueno, anarko poetizante batek anarkismotik ere edan behar duenez, hemen badakar liburuak bakuninen aipu bat, ez? Eta esaten da, estatua ez da aberria, estatua abstrakzioa da, aberriaren fikzio metafisiko, mistiko, politiko eta juridikoa da, herrialde guztietako jende xumeak gogotik maite du bere aberria. Maitasun natural eta erreala da, herriaren abertzaletasuna ez da ideia bat, egitate bat da. Eta orduan, maten du azken urte hauetan ez ote dene pixka flirteatzen hasi abertzaletasunarekin, eta hori zer, nik entzun izan zionat Iñakiri, oain ez dagoen ez modan abertzaletasuna, oain modan dauden ez komunismoe eta feminismoe, transfeminismoe, oain ni izango naiz abertzalea. Bai, hori jarreran militantea zitxaka. Baina abertzale aldi berean ez hemen ulertzen dugun bezala, eta iparraldean askotan ez, elurrarekiko eta hizkuntzarekiko atxikimendu gisa ulertuta. Hori da. Orduan, bale, abertzale gisa ulertu kabitu, baina bere nabardura. Beti baina bat. Bai. Abertzale bai, noski abertzaletasuna gaur egun zer da, ez? Esaten zian, behira hemen, abertzale gogorrak zian hauek, ez? Abertzaletasunan izenean jendea hiltzen zan garaian, orduan abertzale izatea behantzate zinezko hauan, orduan arekin ere ikaragarri kritiko izanuan, prezio personal bat pagatuz, garai hartan. Orduan esaten zian, hoiek zian lehen edozein hiltzeko presteudunak eta oain behiratu ze ñañokerita txepelkeritan gabiltzan hemen, ez? Orduan, nun gelditu da abertzaletasuna. Abertzaletasuna berantzat bi gauza maitatzea duk. Esaten zian, bat hizkuntza da eta beste da gure paisaia. Ez zian esaten mendiare, ez zian paisaia. Eta paisaia maitatzea da. Orduan, lurra hitza ere ez. Ez zian, eskemen hitzetan atzean errex atxikitze zaio konotazio bat, folklore bat, orduan ni maite ditut hizkuntza eta paisaia, hori da nire abertzaletasuna. Eta ez da estatua, niri konkreziorik ez eskatu, ez nahiz autodeterminazio zari, independentzia zerez, nik hizkuntza eta paisaia maitatzea nahi dut. Orduan, inorrestan ez da gaur egun komunismoak, gazteriak komunismoan olde hau, hartu gunez, hor segulako eztabaidak euki zizkian, belaunaldi gazteakin, eta haien aurrean, ja, esaten zian, nik nire rola hartu dinat, eta abertzalea ni naun, hauekin eztabaidatzeko. Eta, garai COVID-iarrian, nik rekuerdo oso politazukat, telazko maskarilla bat, ikurrin batekin eta lauburu beltz batekin. Zentxoinak, lauburu beltza bai, eske hemen alazion, iluntasuna zeo, maskarilla beltza baino, ikurrina bi aldetan zula, orduan, bai, eramantzian hola puntu hortara, ez?
Bai, gero baduk baita berai koherentziaik ez eskatu. Hau da, bizi guztian alarde egin zian bere anarkismo hontan, ez? Beak botorik ez zula inoiz eman, inorri. Eta iritsi eguna bere buruan koherentzia horrekin da, rokeria hori, ez zaionak gustatzen, naskatu inoan bere buruakin, eta esan zeaken, boto eman berdinatu ingoan, nola botu eman? Bai, Puigdemonti. Orduan jongintuen, Puigdemonti botua ematea. Eta, bueno, koherentzia hori ere, gehiegi guan, ni arrotzen nahi naiz honekin, eta hori puskatu beharra dukat. Orduan, liburu hontan ikusten du buztanki askotan, goian testuan ideia bat, garapen bat badauka, gai batena, eta buztankian justu kontra egiten dio. Ja idatzi duen horren kontra dago handik minutu baterako, ez? Hori duk bere espiritua. Bai, ez baikaria, bai. Nik beste buztanki bat gehitzegatik horre, aipatu duen abertzaletasuna eta gero indarkeria eta hor etaren kontra bai beti, baina iparretarrak, bueno, ja beste kontu bat, ez? Beste kontu baduk. Hori, badun hori Iñakiren Hain justu hor ez odolik esaten zian, hemen ez geha pertsonak hiltzaz, hemen ondarea baldin bada eta baldin bada, bueno, hemen paristarrak baldin bada toz, ez? Gure lurra paisaian jabeitera, horri aurre egiteko moduan, baina hortik aurrera ez. Eta, gero, ez da oso garratzak eukizizkian, berak mugimendu horri espero ziteken hizkuntzarekiko maitasun bat eskatziziolako, torretzegolako lakorik, ez? Eta berak askotan esaten zian, herrikoetan bezala gazteleraz etzala inun egiten. Orduan, hor eukizizkian benetako eztabaidak, hain justu Hernanin bizi izan uan garaian, hau azpimarratzaiat, Kale Borroka urte gogorretan. Orduan, hori baduk benetan bere, nire ustez, ausartia eta atrebentzian adierazgarri, tamaina hori. Bueno, ordu bete, egin deu? Oantxe, kumplitua? Gogoa bai, ederki. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Katakrakeko eztabaida birtualetara etortzeagatik. Sare sozialetan eta Iruñeko kale nagusiko 54. zenbakian topatuko gaituzu. Ez ahaztu, gure kanalera batzeaz eta kanpaitxoa pizteaz. Datozen zuzeneko emanaldiei buruz jakinarazpenak jasotzeko.